Beste artista bat dagoeneko hemen mailan dugu gure alboan, eta hitz egin dugu artista berriekin, debut albumak eskuartean zituzten artistekin, baina talde mitikoak ere bueltan dauzkagu Durangoko azokan eta pozten gara, eta horietako bat da Kokain taldea, Kokain taldeko Zaloarekin gaude hementxe zuzenean. Arratsaldeon, zer moduz, Zaloa? Ondo, mitiko izate horrekin pozik. Bueno, baina mitiko zentzu honean, mitiko izatea. Bale. Bueno, 25 urte Kokainek, 25 urte ezin du edonork esan. Kokain hasi zen momentuan, nun imaginatzen zinen 25 urte barru egongo zinela. Hemen Durangoko azokan? Ez dakat idaripez. Nena esango zut, orda, momentu hartan ikustu dut zinela, konstiente zertaz gerora zer gertatu behar zen. Momentua esan bizi eta listo, ez? Gainera, bain gaztia gara, baina orduan asko gaztia baginan, orduan momentuan ez duen pentsatzen gerora, ez zertan, bez. Oin bai pentsatzen dut, oso sorteduna garala, 25 urtea guzti hauetan elkarrekin jarraitzen eta benetan oraindik nahi duguna egiten. Nola mantentzen da talde bat 25 urtetan? Esan nahi dut, erreza da edo goraberak izan dituzu ez, horrelako ibilbide luze bat izan duela ezin du edonork esan? Ez, erreza ez da, errezak, harreman guztiak ez dira errezak, eta azkenean gure taldean ere bai, goraberak beti egon dira, egia da, pertsonelki ere ez dela erreza mantentzea, esan dut, zure gora behar dituzu, eta gainera, 25 urtetan asko aldatu gara danok, bizipen desberdinak izan ditugu, orduan, ez da erreza. Baina, nik uste dut egia dela, kontatzen dugunean benetan lagunak garela, eta errespetuarekin eta gainera, danok daukagula grina berdina eta jotzeko gogo berdina eta horretan oso bateratuak izan garela, ez? Eta orduan, misteriorik ero lan berezikin no zer dan posima magikorik ez dauka. Ez dago. Baina sorteduna garela sentitzen doz, oraindik gogo berdina daukagu, orduan, sortedunak. Zionak. Argi zen eukaten ospatu nahi zenutela, hemen dela ordena, esan nahi dut, brainstorming antzeko bat egon zen, edo ideia zororik egon zen ospakizun bat egiteko, edo zen eukaten buruan, hasiera batean? Bere ideia zorua beti dira, ez dakin ora joatea jotzera, eta bazkari bat egitea, eta barri bat alakoak. Bai, pixkat eraman gintuen gauza batek beste batera. Alde batetik hasieran ez genduan larrei garrantzirik emotekin nahi, baina gero kontrolatu ginen, ostia, 25 urte dira zela. Eta merezi zuela, eta gainera gogoa geneukala. Seguk ez dugu inoiz 2 urteren barruan beste diska bat berri bat atera, beti urte gehiago eman ditugu diska prestatzen. Eta, erronka bat zen, eta gero agertu zen ideia berezia egiteko diskonena, 5 abesti berri eta 5 bertsio egitea gure lagun min batzuek, gainera lagunez aparte musikari hain mirestu ditugunak, eta altxortxo bat bihurtu zen, eta orduan gogoa gehiago. Hori aipatu nun ere bai baduela diskoak atal kolaboratibo bat edo, zuen kantan moldatu dituzte hainbat taldeek, bertan da Mursego, Eraso, Ander Mujika, Joseba Balestena, Miren Arbeiza, Nakar ere bai, esan nahi dut, askotariko gaude, ez dira denak betiko taldeak, batzuk nahiko berriak dira. Nola aukeratu zen dituzten, eta batez ere, nola zuek proposatu zenuten ze kanta egin bakoitzak, edo nola izan zen hori? Ez. Oso erreza izan zen aukeraketa, noski jende gehiago elitu zaigu bidean, baina nahi genuena zen, egiten zituzten bertsioen talde horiek guretako bidean izan ditugun lagunak izatea. Noski bidean askoz jende gehiago izan dugu eta daukagu, baina justo 5 talde horietako jendea oso gertukoa da. Bai zean maiz, bai Eraso, bai Miren, Joseba eta Ander eta bai Maite Mursego benetan gertukoa dira, eta Nakar ere bai, zen Nakarreko Jokin ere oso lagun mina da eta gurekin oso lotura handia dauka, orduan behar da talde osoa ematen du desberdinagoa dela, baina horre ere lotura handia dago. Hori da, baina Jokin etxekoa dare bai, orduan garbi geneukan izan behar zela jende bat, Kokainen bidean ero gure bide lagun izan diren horietako batzuk. Eta gero garbi geneukan ere, makina batzu dira, orduan zetako gukezan ezan, hori da, bai, bagenekin dana zora garrisi izango zala, orduan beraiek aukeratzen zituzten nahi zituzten abestiak, eta beraiek moldatu nahi zuten erara. Eta nik uste dut, askatasun hori ematea ere gozada badela, jasotzea ere espero bedut beraien gatikan, eta oso eskertua gaude, ez? Azkenen momentan hori gauden bera guztiaren zaten, joia ailegatzen zaien gure eskerrona benetan zelako lan egin duten. Eta zu dakazu ideia hori buruan, baina gero batean beraiekin kontatzen duzunean, zeberra da jendeak ezin du, ez da bakarrik nahi izatea, ez nahi dut, hor gauza asko daude inguruan. Eta batean danak zebazen superposik, supergogotxu, kriston bertsioak egin dituzte, eta oso brutala izan da.
sortzen den momentutikan ideia hori, gero ikusten dozunean ja benetan egi bihurtzen dela, prozesu ere oso polita da. Bide hori ere oso polita da. Claro, bereziki polita zuentzat, batez ere zuen kantak direlako, ez? Batean horrela, pixkat arraro izan behar dere, bai? Zentzutea beste baten ahotsan, beste baten eskuetan. Bai, pixka bai. Ze amaiz grabatzen zegoenean Einautekin estudioan, ailegatu ginen justo letetani, eta zian geguazen, eta karo, aiora entzuten nuen abesten, eta arraro egiten zitzaidan, aiama. Baina denekin gertatu zaigu berbera, sensazio hori hasieran, aiama, zelako impresioa, eta gero zelako gauza polita, eta ze puntutara eraman duen bakoitzak bere bertsioa. Gustot hori oso interesgarria bihurtuela diska ere bai, ez? Gure abesti berriak ere ez ditut nik gutxi eztuko, oso pozio gaude beraiekin, baina beraiekin dituzten bertsioek nik uste dut diskari beste garrantzi bat eman diotela eta beste, ez dakit, berezitasun bat, anistasun bat oso polita iruditzen zaidana. Eta Durangoko azokara bueltatuz, zuek askotan egon zaretela Durangoko azokan, nola aldatu da Durangoko azoka azken urte hauetan? Zuentzako nabaria izan da azken urte hauetan izan duen bilakaera azokak eta euskal musikak? Hombre, niri honekan harritzen dezta espero dut onerako, justo horren gainera beste elkarretan komentatzen egon gara, gaur egon dagoen digitala, ezazio guzti horrekin oraindik ere, jendeak bai baloratzea eta bai erostea fizikoki behar dugun diska hori, liburu hori. Militantzia ere bada, ez, igual. Espero dut pizkatxo bat ere izatea. Nik uste dut hori asko jetxi dela eta hori talde guztiok igartzen dugula, azkenian ez, lehen beste modu baten bizi ginen, ero bizi izan, diskak saltze horrena ez, orain, batzutan gelditzen da, bai, baina ez da berdina, ez? Orain, kontzertuak dira behar bada gehiago hortikan hartu dezakeguna zerbait moduren batean, baina, aldatu dela, dana bezala, ez? 25 urte hauetan aldatu den bezala gizartea eta gauza asko, bai. Azken finean gero konturatzen ez gauza batzu berdin mantentzen direla, azkenean gustoko daukazu sortzen den giroa, ez, gainera gazte batzuk esan didate, elkartzen zara ez dakin norekin, ez daki zer, nire kasu behintzat badago jendea bakarrik Durangoko azokan ikusten dudala urtean behin. Hori jende guztakitzen dago. Esango nuke gauza bat ez dela aldatu dela, beti dagoela lepo, ez? Urte guztietan zehar beti dago petatua, beti dago jende pila bat, agian disko gutxiago saltzen dira, baina jendeak jarraitzen dut hortzen. Bai, eta azkenean ere plazaratzeko modu bada, ez, eta guri ere beharrezkoa daukagu, esan edot. Jendeak ezagutu egin behar du eta ikusi egin behar du egiteko. Eta gaur egun sare sozialak asko egiten dute horren alde ere bai, txarra edengo dute, baina ona ere bai, baina nik uste dut Durango mantentzea ere garrantzizkoa dela. Eta, abagatu. Esan behar nun, bidea da Elmuga izeneko diskoa atera duzuela, justu 6etara bidean goaz, eskertu nahi nizun hemen izatea gurekin, saio berezi honetan Durangoko azokan. 4 egunetan izango zarete hemen Durangoko azokan, denetan edo zein da zuen plana? Ez, gaur ebili naiz hemendikan elkarrizketa batzuk egiten, bihar libre, deskantxo bizkatxo bat, espero dut. Eta larun bat eta igandea egongo gara hemen, larun batean ahotxinean egon gara ordu biterdietan, goizean estanean, balaunkan eta igandean ere bai. Bazorterik onena, ondo pasa, disfrutatu eta animo baita behar dela horrelako esperientzia batean. Eskerrik asko, Zalba. Esker. Agur.